Urretxuko txistulari elkartea, Urretxuko iratzari txendura, eta sekundino eskola, musika eskolako aurra eskolatza, elkartu gara zuei honetako kontzertua eskaintzeko. Bueno, lehenik eta behin, txendura izango ditugu, eta hauek hiru abesti eskaintuko dizkigu. Gareko izan, kanta-kantari, eta hau da gabore ezagara. Besterik gabe, txalo da, eta ikusi behar duzuen umetxo bat zehazkan nota. Eta gero, esnatuko da, fiskan jalea hormatuko duela, eta bukatzeko, biribilketa batekin bukatuko da abestia. Oso polita da abestia, oso zaila jotzeko, eta ikusiko duzuen kontrastean horiek ea lortzen dugu zuek nabaritzeko edo ez. Nirume maitean.